Ortuzar jaunak duela egun batzuk esaten zuen, nolabait oposizioa eta kasu honetan EH Bildu esageratzen ari ginela, ustelkeria kasu gutxi batzuekin ari ginelako pelota handi bat egiten. Guretzat benetan exageratua dena da, hain zuzen ere batzuk diru publikoarekin egin duten erabilpen okerra. Herri honetan pertsona batzuei, adibidez Cabiecesi, 6.000 euroko soldata ordaindu zaie lana ez egiteagatik. Herri honetan, Hirikoren kasuan gertatu den bezala, milioiak, diru publikoaren milioiak eman dira, inoiz agertu ez den kotxe elektriko baten aldeko apostu erredikulo batean. Herri honetan, agertu ez diren lur mugimenduengatik, milioiak ordaindu dira. Herri honetan, merkatuko prezioen gainetik, alokairuak ordaindu dira. Herri honetan, atzo, Urtxuegia kasua eta De Miguel kasua berrirore aktibatu dira. Herri honetan, kasu gehiegi daude, esateko hain zuzen ere arduradun politiko batek exageratua garela. Benetan hemen exageratua izan dena da, berriro diot, diru publikoaren erabilpen okerra, eta eskatzen diogu PNV-ri eta gainontzeko alderdiei, benetan gardentasunaren aldeko apostu bat egin dezatela, ikerketa ez dezatela oztopatu, orokorrean herritarrek eskubidea dutela diru publikoarekin egin dena eta aurra begira egin behar dena gardentasun osoz jakiteko eta ezagutzeko, eta horren aldeko apostu garbia egin behar dela zalantzarik gabe.